Iratxoak! Iubi! Aurrera! Miti esploratzailea. Kaixo esploratzaileak, begira zenbat behi. Badakizu ezertan ari diren? Hausnartzen ari dira. Behiek jadanik irentsi duten belarra berriro ahora daramate eta berriro murtsikatzen dute. Uah! Horrela hobeto egiten dute digestioa. Baserri honetan, behiak aske ibil daitezke. Kanpoan edo barruan egon daitezke, beraiek aukeratzen dute non egon. Galdera bat daukat. Zerra diote dira barruan dauden behiak? Eta barruan daudenei bisitatzen badiegu? Goazen! Txal txiki hauek gaur goizean edo atzo jaio dira. Zein politak diren, hauek oraindik amaren esnea besterik ez dute edaten. Baina handiagoak ere badaude, goazen ikustera zer jaten duten. Beraz, behiak ona etortzen dira atxeden hartzera. Baina, zeren gainean daude etzan da. Ah, area da! Beraz, beraientzat hondartzan daude! Iup! Opa! Iup! Ia! Behiak hain handiak direnez, ez dute nabaritzen haien gainetik noala. Ea zertan ari diren horko behi horiek. Asko gustatzen zaie pentsua, bai? Janaria lurrean dute eta nahi adina jan dezakete. Behien janariaren nasketak artoa, pentsua, lastoa eta alpapa daramatza. Belarritakoak dituzte? Bat 8 lau. Bat 2 8 7. 5 3 5 8. Zenbaki bat duen etiketa moduko bat da. Haien izenak izango dira. Agian Gales daitezen izango da. Iepa! Behiak jesteko gunera doaz. Hau ikusi behar dugu. Ze ona! Artzainak errokoak behien errapeetan jartzen ditu esnea hartzeko eta hainbat odietatik tanke batzuetara eramateko. Beste zerbait ere erakutsi nahi dizuet, zatozten nirekin. Badakizu zer den eta zertarako balio duen nire atzean dagoen makinak? Behiak jesten dituen robota da, txundigarria ez da? Beraiek bakarrik hurbiltzen dira robotara. Aze azkarrak diren behiak. Robotak badaki zein behi den. Behiek lepoko bat dutelako eta lepoko bakoitzak zenbaki desberdina du. Eta behia bertan dagoenean, robota esnea jesten hasten da. Sekulakoa! Esne pasteurizatuarekin esneki desberdinak egin ditzakegu. Baldakizu ez esneki egiten diren gazta, gurina, izozkiak, jogurtak. Dena oso gozoa! Zenbat ikasi dugun gaur, orain badakigu behien esnearekin esneki desberdinak egiten direla. Hurrengo abenturar arte esploratzaileak! Gukapi! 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 Gukapi!